Bueno, Aitor eta ni Azpeitiatik gatoz, gure kultur eredua azaltzera, eta pixka bat lehendabizi kokatzeko Azpeitiaren inguruko zertzelada batzuk emango dizkizuegu. Azpeitia Urola erdian kokatuta dago, bertako herriburua da, eta gutxi gorabehera 15.000 biztanle gara Azpeitian. Eta gure ezaugarri nagusietako bat da hizkuntzarena, euskararen ezagutzarena eta erabilerarena. 83 pasatxo gara euskaldunak Azpeitian, eta azkenengo kale erabilera 2017an egin genuenean 181 pasatxokoa izan zen, 182 kale erabileraren emaitza. Zergaitik nahi izan dugu hau nabarmendu, ondoren gure kultur eredua hitz egiterakoan bere biziko garrantzia duelako euskarak haren oinarrian. Ez da gu Azpeitia euskararen arnasgune bat da, eta euskaraz bizi gara, arau sozial bat dela esan daiteke, euskaraz lan egiten dugu, etxean euskaraz gara, eta nola ez, kultura ulertzeko gure modua ere euskaraz da. Gure herriko kultur dinamika eta eredua azaltzera etorri gara. Elkarlanean oinarritutako eredu bat da gurea. Egiteko modu asko egon daitezke. Guri hau ondo etorri zaigu, ongi joan da, ez du esan nahi perfektua edo egokiena denik, baina nik elkarlana nabarmenduko nuke. Herritarren, herri eragileen, kulturzaleen, sortzaileen eta erakunde publikoen arteko elkarlana. Uste dugulako hori dela jarraitu behar dugun bidea. Orduan, guk gure esperientzia azalduko dugu. Kultur eredua azaltzeko, ulertzeko lehendabizi kultur mailaren figura azaltzea komeni da. Azpeitia 1987, 1988 inguruan Uztarria kultur koordinadora sortu zen, eta hiru ardatz zituen, ezta? Euskara, komunikazioa eta kultura. Euskara eta komunikaziotik egintzen bide gehien agian, eta ziur aski zuetako askok Uztarria herri komunikabidea ere ezagutuko duzu, hemengoa Barren da, ezta? Barrenen tankerako lana egiten duena, eta ondoren kulturzaleek lanean jarraitu zuten, eta 2006an sortu zen Azpeitiko kultur maila. Gaur egun, oraindik lanean jarraitzen duena, eta gure egiteko modu guztien oinarri eta gidari dena. Kultur maila zer den ulertzeko? Kultur mailan une honetan, herriko 22 kultur taldek parte hartzen dute, norbanakoek ere bai, bazkide eta parte hartzaile guztien artean gutxi gorabehera 380 lagun bazkide daude, udaleko ordezkariek parte hartzen dute, eta teknikoek ere bai kultur mailkoak, bai udalekoak. Orduan, ulertzen dugu, herriaren norabidea markatzeko foro bat dela. Honen helburua edo egitekoa izango litzateke, gure kultur ekosistema zaintzea, aztertzea, lanildoak zehaztea. Kultur maila honen funtzioak garrantzi handia du gure ereduan, kultur dinamikaren norabidea berak markatzen duelako, ezta? Kultur mailako kide bezala aurkeztu gaituzte, eta hori ondo egonda, gustatu zait niri, baina ni Azpeitiko udaleko kultur batzorde burua naiz, eta pixka bat nik kultura, gure ikuspegitik ere hitz egingo dizuet, zer den guretzako kultur maila bat izatea, nola laguntzen duen horrek, eta gure ustez zer garrantzia daukan, gero Aitorrek agian beste begirada batetik hitz egingo dizuete, baina nik gurea ere nahi nuen sartu. Eta, nik esan behar dut, Azpeitiko udalarentzat gure kasuan ezinbesteko figura bat dela, kultur maila. Kultur estrategia guztia bertan pentsatzen da, bertan egosten da, eta guretzako ez dago kultur maila baino bidelagun hoberik lan hau egiteko. Udalak parte hartzen du kultur mailan, baino beste eragile bat gehiago da foro horretan, eta uste dugu beharrezkoa dela
beraiekin elkarlana egitea eguneroko honetan. Eta orduan, esango duzu, dena kultur mailak egiten baldin badu ez da, nondu zein da udalaren papera. Guk ulertzen dugu, herritarrek, herriko eragileek, ezagutzen dutela herria ondoen, beraiek dakitela ondoen ze behar dauden, gure kultur ekosisteman, eta pixka bat haiekin bidea egitea dela gure lana, eta batik bat espazioak eskaintzea, baliabideak eskaintzea, eta bi adar hauen baturatik, elkarlan honetatik bakarrik sortu daitekela herri estrategia eraginkor bat, ezta? Adibide bezala, azkenengo urteetan gure herrian aurrera atera ditugun dinamika guztiak kultur mailak proposatutakoak izan dira, edo bestela kultur mailen ekarpenekin ondutakoak. Zoreazu antzokia genuen, antzoki huts bat, eta hori edukiz bete behar genuen, eta kultur mailak berak gidatutako parte hartze prozesu baten ondorioz, orain dinamoa sormengunea dugu, eta bertan, esparru desberdinetako sortzaileek aukera dute, beren lanak sortzeko, lantzeko, eta bertan lan egiteko. Hori ez litzateke posible izango, kultur mailaren bultzada hori gabe, planteamentu hori gabe, eta egindako lana gabe. Sormen bekak, aipatzea gustatzen zait baita ere, momentu batean ikusi genuelako gure herrian ez da, eta gero, pixka bat arraroa edo dela esan daiteke esplikatuko dizuet, momentu batean ikusi genuen sortzaileentzat espazioak, holtzak bagenituela, baina beste behar batzuk bazituztela sortzaileek. Azkenengo produktua aurkezteko guneak zituzten, baina aurretik dagoen lanarekin zer gertatzen da, ezta sortzeari balioa eman behar zitzaiola ikusten zen, kultur mailak hausnarketa hori egin zuen, eta hortik atera ziren sormen bekak, sortzaile berriei bideratuak, eta aurten adibidez 20.000 euro bideratu dira, beka horiek herritarren artean, eta herritik kanpoko sortzaileen artean banatzeko. Honetaz hitz egitea arraroa dela esaten dut, duela urte batzuk Azpeitian ez egoelako agertokirik, ez egoelako holtzarik, 7 urte inguru egon ginen inongo zinema aretori gabe eta holtzari gabe, eta kultur maila hasieran lanean hasi zenean, bere hausnarketa edo oztopoetako bat izan zela, ez zegoela espaziorik kultur musikarientzat, antzesleentzat, kulturak bere horretan hartzen dituen disiplina horiek aurkezteko. Eta, niri gustatzen zait sormen bekak aipatzea, ikusten dugulako, azkenengo urteetan kultur maila sortu zenetik, holtzak eskuragarri jarri direla, hor lan bat egin dela, eta orain sormenarekin ere lanean ari garela, eta pixkanaka ibilbide horrek fruituak eman dituela, eta aurrera egiten ari garela. Kultur maila hitz egin dut, gure ereduaren inguruan hitz egiten jarraitzeko garrantzitsua da baita ere kulturaz kooperatibaren inguruan hitz egitea, kultur mailak sortutako kooperatiba da, baina horretarako agian Aitor zuri emango dizut hitza. Eskerrik asko. Azpeitik kokapen bat, Azpeitiko kultur mailaren sorrera eta pixkate osaera eta guzti hori, eneitzek azaldu dira, ikusten darko bileritiz hori eta asanbladak eta guzti hori, funtzioa eta garrantzia, azken finean jendea eta kultur dinamikako protagonismo hori azpimarratu behar da, ez? Eta horrein izartuko naiz pixkat kultur mailarentzat pauso kualitatibo nabarmena izan zen, eredu batean, gure kasuan, nik 11 arte esprimiko gotau alda morun, orduan, nahiko nahazilen igual, baina zerbait bat iman bezez moztu, baliagarri izateko eta, zaila da 20 minutuan azaltzea, baina saiatuko naiz. Gutxi gora era, enaitzek utzi du kultur mailaren sorrera batean, nola kultur dinamika bat eratzen den, saretzen den, guk esaten dugu askotan, garai hartan, etzen interneta horren
horren erabilia eta ez zegoen Facebookik, baina guk sare sozial fisiko bat sortu genuen. Agian nahi gabean edo, konstiente gehiagi izan gabe, baina, sare sozial fisiko bat, ez? Horrek, gero aukerak ireki zituen, elkarlan edo eredu berri hori planteatzearekin beste eszenazoki batzuk ireki ziren, eta nire ustez gakoetako bat da, lehen arte zeuden ohiturak, eta Euskal Herrian nire uste herri askotan egon zirenak, eta oraindik tamalez daudenak, hau da, administrazioa eta baliabideak dituen udal hori adibidez, badagoela modu batean kultur dinamika dago beste baten, eta hor bada horrelako pinponeko partida bezala, eskatu ez izut ematen, bai, segun eta ze kolore dagoen, laguna zaren, etzaren, eta orduan guk saiatu ginen hori hausten, ez? Dikotomia hori hausten eta zerbait elkarrekin egiten. Bakoitza bere aldetik, bakoitza bere jarriaz, baina pixkat dinamika berriat planteatzen eta hori izan zen kulturmaia. Kulturmaia horrek aurrera begira, nola ez zegoen aretorik edo kulturetxerik ere ez dugu ia izan Azpeitian, bai 80. hamarkadan bazen Antxeta etxea eta etxe referentzial minimo bat, baina ez dugu izan kulturetxe bat, ez? Orduan, geunden kulturtaldeanak atomizatuta, nahaztuta, ez ipar askori gabe, hori kulturmaiak pixka saretzen du, eta aukera berrien plaza hori irekitzen da, eta San Agustin kulturgunaren kudeatzeko aukera dago, irikitzen da, aukera hori, aldi berean Soriaso Antzokia ere berriztatzeko beste proiektu potente badago, eta azken finean guk aukera horren aurrean egin genuen zen kultur maitik kooperatiba sortu. Zertarako, tresna baliagarriago bat izateko, bai ekonomikoki mugitu dezakenagatik, kontratazioak, profesionalizazioarako salto bat ere emateko, eta zergatik ez guk Euskararen kulturgintzan geure egiturak izateko, geure tresnak izateko, eta pixkat ahalduntze pausu horretan erabakigarria izan zen hori, ez? Orduan, guk eredu bezala kooperatiba hartu genuen. Izan daiteko bea edo txarragoa. Baina ematen dugu, eta eman digu aukera bat urte hauetan zehar, nahiko egitura horizontaletan eta parte hartzailetan eta kulturatik geure eredu propio bat horra eraikitzeko, ez? Eta, zerotik hasi ginen, sosi gabe, laukatu, kulturmearen sare gozoa zegoen, baina laukatu diot kooperatiba egiteko pausu horretan ia muskul hori gabe, ez? Eta, orain kooperatibizazio prozesu luzen ondoren eta nahiko egoera sanoan gaude eta indartsu. Beraz, 2011an sortzen da kulturmeiaren tresna gisa, hau da, kulturmeia gehiago ente edo foro ideologikoagoa edo, ez? Batzen gaituena eta foro orokor hori. Kooperatiba da tresna. Hau da, hor markatutako hildoak, adostutakoak, eztabaidatutakoak, esan dugun bezala, kulturzaleak, taldeak, udala, teknikariak, horrek markatutako norabide hori ejekutatu edo ahalbideratuko duen tresna da kooperatiba. Pausu estrategikoa eta kualitatibo nabarmena izan zen horregatik, ja geunden, lantalde bat horretara jarria, ez? Eta ahalbideratu zuen, pixkat horretara jarretako lantalde profesional bat, egunerokoan lanean hastea. Irabazi asmo gabekoa da, eta izaera soziala du, kooperatiba mota desberdina daude, baina gure kasuan horrela da, egitura mantentzen dugu, eta azez joan da, zorioneko gu, baina irabaziak, edo moskinak badaude, urtero, proiektuetan, kultur proiektuetan inbertitzen ditugu. Sarri, dirua eduki aurretikia. Baina, nabarmendu nahi dut hori, delako beti, retroalimentatzen edo elikatzen duan eredu bat, ez? Guri horrek orain hartan balio izan digu, eta oraindik uste dugu potentzial handia duela hori garatzeko. Batik bat, izaera soziala duelako eta herrira begira dagoen zerbait delako, ez? Eta, eraldaketa modu indartsuan ahalbideratu duen lantaldea, zan duguna. Salto bat eman genuen, eta gero ikusiko dugu nola uztartzen dugun, beharrezkoa delako lehen aipatu diren herriko pultsu hori kulturmaia egotea, zaletuak egotea, noski guztio gara kooperatiban zaletuak eta horretan gaude kulturako jendea gara. Ez gara bulegoan gutxi egoten gara, orduan eta zazpitatea aurrerako kafe asko daude eta gau pasa asko daude eta historia asko. Orduan, bai, profesionalizatu edo, esan dezagun, eman dezakegu bizitza horretan lanean, baina aldi berean orekatuz herriko eta zaletasun pultsu hori, ezta. Lerro nagusiak oso azkar nabarmena direlako, euskal kulturaren sustapena eta pixka, pertsonen nortasuna eta garatzea eta
herri izana lantzea, ez, da pixkate kontzientzia horretatik egin den lerro nabarmen bada, eta kudeaketa eredu propioa, bueno, guk ere badain dituen handik eta hemendik, kopiatzen dituzun gauzak ondo daudenak edo ez dakin entzun dituzunak eta bar, baina guk normalean beti bi kontzeptu aipatzen ditu, bata hemen irten da eta eneritzeke ongi izan du da elkarlana. Hor dago gakoa, guk guretzako da elkarlana eta autonomia. Bai, orduan, saiatzen gara bi kontzeptu horien artean oreka bat izaten. Autonomia zergatik, geure autuak egiteko, horretarako autofinantzazio maila altua izaten saiatzen gara, ez dira garai honenak horretarako, baina orain artean lortu izan dugu, eta horrek ematen dio autonomia maila altua. Baina aldi berean elkarlan maila handia, bai proiektu guztietan, egunerokoan edo zer egiteko, ia inoiz bakarrik, inoiz. Gero horrek ematen ditu, lan handiagoa, baina frutua ere askoz handiagoa. Zu zerbait antolatzen baduzu edo proiekturen bat, edo emanaldiren bat, edo ez daki zer elkarlanean, gero itzulera edo erantzuna askoz handiagoa da. Orduan, pixka eta ereduan hori, elkarlana eta autonomia. Beti presente ditugu bi kontzeptu horiek, eta herriarekin eta herriarentzat, herritik sortutako zerbait da, gu badakigu nondik gatozen, nora goazen argitzen saiatzen gara, baina beti herrira begira, Azpeitiarrentzat, baina Euskal Herriarentzat ere. Ondoko bailarakoa gala, antzeko zuloa da, Egoibar bezala, Azpeitia hortxe dago, baina beti ere, kontziente izan da lurraldetasunaz, hizkuntzaren edapenaz, eta Euskal Herrira begira gure ekarpen ale hori nola egin dezakegun, ezta? Eta hanka lurrean. Orduan, ez da oso ongi ikusten, baina, kultur jarduera integrala edo osoa esan dezagun, orain justuari gara pixka zirkulua izten, baina azken finean sormena eta transmisioa eta ikusgarritasuna, pixkate horiek dira kultur maila jarri zituen 2013an edo lan hildo batzuk, eta gu joan gara ordenatzen gure jarduna pixkanaka, ze guzti hau ez da egun batetik bestera egiten, ez da perfektua, asarre asko daude, negarrak, pozak, lorpenak, porrotak, eta biokotxean etorri gara aipatzen, hori ere esan behar dela ez da arroxa ez da, arroxa kolorekoa, zorionez harreman zuzena dugu, beti gaude galdezka nola egin dezakegun nondik atera, zuti irani, bultza, baina hori da bizitza da, orduan nik uste pasai gara pausu horretara. Hau da, ez lehen esan dugun eginda dauden kultur politika batzuk, herrira izten da zerbait, ez dakigun nondik, zergaitik, zenbat, ez. Piskat, azken finean guzti hau da, guk egin genuen jokaldi bat izan zen, aholku gune edo soil izatetik, batzutan asko dela hori ere, erabaki gune izatera, hau da, egea mugitzera. Eta pixkanaka ohartu ginen, herria eta herriko kulturgintza egituratu eta antolatuz gero, izan zitekela erabaki gune. Eta hori artikulazio horretan, negarrak eta pozak egunerokoa dira. Orduan, besterik, joan gara antolatzen pixkate gure jarduna, eta kasu honetan, azken finean gu hasi ginen, San Agustin kulturgunean, kalean hasi ginen, baina pixkatetan salto hori eman genuenean agertoki bezala San Agustin kulturgunea izan zen aurrenekoa, eta hori da gure proiektuaren bihotza eta aserako motorra, eta bertan hasi ginen programazio batekin, ez? Denen artean osatua, herriko taldeekin, beti horekatuz aritua direnak eta profesionala direnak eta herrikoak eta kanpokak eta bar, eta gero salto bat eman genuen ere proiektuetara, orduan bi ardatz nabarmen ditugu, bat programazioa eta agendaren ematen duena eta hor ikusten da islada egiten diren proiektuenak, emanaldienak, urtean zehar herriko talde lantzen dituzten gauzenak, baina bestaldetik badugu beste hankaneko potente bat eta azken urteetan indar handia hartu duena dela proiektuena, ez? Egun ez dakit, 12, 14, 16 proiektu izango ditugu, hildo ezberdinetar, ezta? Eta gutxi gara iritsi gara antolatzera, batik bate azken pausu batean dinamo atorri denean, dena lau bat ere mutan, baina hori da ordenatzeko modua besterik ez, aurrera egingo dut. Besterik gabe, soinua, arte estenikoako zaharkitua dago. Soinua, gorputza, irudia eta hitza. Aurrera aipatuko ditut. Bilakaera, ez dago ikusten, baina, badu kronologia luze bat eta luze egia litzateko. Orduan, salto, pixkatola, nabarmenenak aipatuaz,
Kultur maila sortzen da 2006an, horrek sortzen du kooperatiba, 2011an, beti jarraitzen du kultur mailak hor, esan bezala, figura ideologiko hori bezala edo, ez foro hori bezala. Eta, San Agustin kulturgunean kudeaketa lortzen dugu 2011an, ondoren 2014an Soreazu Antzokiarena, hor ja pasa ginen 2 espazio izatera, eta azkar eta labur esan da bere orekatzera, espero genuen lehen urtean gehienez 80 bat ekitaldi izatea, eta hasi ginen 120, 140, eta izan geratzen orduan, Soreazu Antzokiak albideratu zigun, batik bat arte estenikoak eta bestelako antzerkia, dantza eta bestelakoak hankokatzera, eta San Agustin gehiago, egunero iriketa dagoen gune gisa, kontzertuak ematera, eta pixat orekatzera ez. Eta lehendik ere egita zegoen Soreazu, aurrez, baina falta zitzaion arima bat eta herriratze bat, eta hori izan zen gure proiektuaren gako orduan, 2014an Soreazu Antzokia. Eta ondoren dator 3. saltoa eta gaur egun pixkator murgilduta gaude horretan, besteak gastu gabe noski, dinamoa sormen gunean. Niritzek aipatu duen bezala lehen bagenituen 2 agertoki, eta gero, aspaldian genuen buruan ideia hori, sortzaileek behar zituztela, sortzaileak eta herriko kulturak eta eskolarari eskaini behar geniola sormen prozesuei bideratutako espazio bat. Bagenitulako agertokiak, suertekoa gara, herrian azpiegitura asko ditugulako, genituelako, eta jakin izan dugulako egokitzen, horiek aprobetxatzen eta geure egiten, ez? Orduan, dinamoaren kasuan hori da, lantoki bat, lantegi bat, sormenaz aritzeko, edozein disiplinetan, eta denbora horiei, aurretiko prozesu horiei, denbora, ez da baliabidea eskaintzeko, denbora, dirua, atentzioa, eta anfitrionismoa, deditzen buke, neuk eta, hemen falta da, Xabier Gantzarain, aipatu nahi dut, beste pertsona klabe bat izan delako, 2016an sartu zen, gutxi gora bera, 14tik, 19 biharteko bideo hori egiteko, eta ark egin zuen 2016an aktibatu genuen parte hartze prozesu bat. Urte eta erdikoa, zer pausuman, eta azken finean gaude, beste hamarkada bat gutxienik, hamarkada bat planteatzen, eta nik uste mira horiek, begirada horiek behar direla, ez? Apur bat atzera, aipatu den bezala herritik, herri izaera batetik, estrategikoak, eta hori kutsatu behar dela alkarren artean, ez da? Begirada, ez hainbeste bakoitzaren zilborretik, eta orduan, hori da kronograma bat bezala, azken finean, batzuk ezagutuko duzue, San Agustin kulturgunea, hori izan zen amets bat, inork ez zuen espero, herri erdian zegoen ia 500 urtetako eliza bati taberna jarri rock kontzertuak egin, eta nola da posible, ez? Eta, lan askorekin, baina hori izan zen pauso kualitatibo nabarmena. Kooperatiba ere orduan sortu zen, eta ikusi zen posible zela beste ereduat, beste gauza batzuk, eta gero galdera baituzue datuen inguruan da ez dakiz eman zaket nahi duzuen danak. Jarraituko dut, finantzazioan inguruan, ez dakiz kooperatibaren hankak eta bar. Soreazu Antzokia, aipatu dugun beste azpiegitura, hau dira azpiegiturak, hau ez da guztia, polita eta ponposa dira, baina gero barruan behar da, edukiontzaren barruan edukia behar da, hori da hemen gakoa. Eta dinamoa sormen gunea, orduan, zirkula itxi dugu apur bat, edo osotasun hori, integraltasun hori hor hartzen dugu, ez? Azita, zerotik, azita sortzetik, erakusteraino, eta, apur bat hori borobildu nahian gabiltza. Zerrar ikusten, beste gabe, parea grafiko, 2011an, hori 79 ekitaldi, urte hori erdizkako izan zen, ustailetik azita. Eta bilakaera bat, gora, 202, 218, 200 emanaldi urtean, ekitaldi, urtean denetik, liburu baten aurkezpena, kontzertu handi bat, antzerki obra bat, denetik. Soreazun, San Agustinen, eta baina, bi egunetik behin edo zerbait, eta hori esan duguna. Horri zaigu Raimundo Amador, baina hurrengo egunen edukigu herriko musika banda Goltza berdinean. Laguntzen diogu musika eskolari, eta gero gaude ez dakin horrekin, berentaiz, euskal talde batekin, lanean, orduan, ureka horiek ere garrantzitsua dira. Aipatuko ditut, eta ikuslioko burua, beti izaten dugu beraka noiz hasi behar duen,
2014an hasi ginen, hartu behar dugu, gero, normala da, hasiko gara. Aurten urte egokia da horretarako, uste. 2019 arte jarri dut. Baina, bueno, hori da zinema eta kontuan izan gabe, baina, bueno, herri batetarako desenteko mugimendua. Hemen gako batzuk jarri ditut, eta azkar. Lehen esan dudan, autonomia eta elkarlana. Hori dira guretzako bi kontzeptu oso presentek izaten duguna beti. Kultura osotasunean lehen esan duguna, sortu ikasi eman. Hauek orain gutxi Dinamo jarri genituen, balegarria zaizkigun 3 hitz baino gehiago dira, sortzeko tresna delako kasu honetan gehiago Dinamoa, baina ikasi formazioa ere egin behar delako, noski gero Gotzonek aipatu duen bai hezkuntza arautuan eta ez arautuan eta hor badago kristoren utxunea eta hor badago lan itzela egin beharra, eta eman esaten duguna ez da ematea bakarrik, hartu eta eman bi direkziotan. Hor azken urteetan ari garelako desenteko saiakera egiten eta Dinamoan ere horretan dihardugu. Guk baliabideak eskaintzen ditugu, artikulatzen ditugu, kudeatzen ditugu, udalaren bitartez lortutakoak geu beste nonbaitetik, biak elkartuta, hau da, eredu mixtoa dira eta esango nuke proiektu bakoitzean birformulatzen ditugu eta bar. Kulturzaleari eskaintzeko, sortzaileari eskaintzeko, eta bar. Sarri itzuleran, ez da agian ekonomikoa, baina eskatzen egiten dugu mediazioak, eskatzen dugu sortzailei tailer bat eskaintzeko, edo emanaldi bat trukean eskaintzeko, edo antzerki sormen erresidentziak egiten ditugu, eta gero horiek herriko kolektibo desberdinekin egiten dituzte mediazio saioak, denetik ez, orduan, hartu eman hori ere garantzitsua da, balioan jartzeko kultura, balioan jartzeko baliabideak, eta horretan nik uste nahiko ausartak izan garela, agian eurek uste zutena edo ordura arte zinezkotzat jotzen zen baliabide horiek eskaintzen. Hau da, Soriaso Antzokia irekitzea herriari, irekitzea eragilei, euren eskutara jartzea teknika, espazioak, diruak eta barrez baliabideak. Horrekak zainduz, herrira begira hori. Profesional, amateur, hitza gustatzen zait, gorka ongi jakingo du, maitale, amateur, amatorioa delako. Gustatzen zait, etzai gustatzen dituen konotazio batzuk edo nola gaizki ulertu izan dugun. Baina, oso potentea da berez, eta esan egin nuen amateurtasun hori, profesionaltasuna, zaleak, intentsitate desberdinean denen oreka, lortzea saiatu. Zerreza delako askotan programazio huts batean eroritzea eta katxeak ordaindu eta ez dakizer eta hori ez doa inora. Ongi dago erakutsi behar da eta badu bere lekua, baina gauzak bere germena, bere posoa, zerbait utzi behar dute ere. Eta parte hartzetik parte izatera. Hau da, parte hartze prozesuak ere 1000 egin ditugu, baina iritsi behar garaia parte izate batera, ez hartu bakarrik, ez momentu puntual batean bakarrik, ez prozesu batean bakarrik, ez? Agian, ez dago antzekoak izan daitezke, baina desberdina da, gure ustez parte izatera iritsi behar du. Eta, hau aipatzeko beste zertzela da, ez da gure proiektarekin guztiz bat, gure hor gaude eta parte hartu du, baina nik uste egiteko moduak aldatu direnean Azpeitian, herri moduan ikusten hasi garenan eta baliabideak artikulatuz eta horrelako beste formulak planteatuz sortu dira beste proiektuak, ez? Herria eraldatu du eta nik uste horrek auspotu ditula beste sektore batzuk, beste jardun batzuk eta kasu honetan ere geu ere hor lankidetzan izan gara, Azoka 2.0 proiektuan eta horrek eman du, nik uste Kriston frutuak, bai elikagune bezalako proiektu bat, atzoaren egun aurkeztu zen beste, enkarguk proiektua, eta bar. Orduan, moduak aldatzen direnean, gauza pila aldatu daitezke. Hori da azken finean, egiteko moduak, artikulatu beste modu batean. Eta horrek ahalbideratzen ditu, kultura bezala, beste esparruetan ere, egiteko modu horiek, edo aukera horiek ahalbideratzea. Eta, nire pasako diotitza, pixkat izteko guztia, eta eskerrik asko. Nik besteria da pixkat izteko, guretzako sekulako sortea dela herrian horrela antolatutako
mai bat izatea, herrian konpromisoa duen jendea izatea, eta, Aitorrek ondo esan duen bezala, agian ez da egiteko modurik errazena, hori ala da, eztabaida asko eskatzen ditu, ordu asko eskatzen ditu, batekin egon, bestearekin egon, asko gustatu zait, zazpiretatik aurrerako bilera horiek asko eskatzen ditu, baina bai dela ikuspegi osoena eta gure ustez eraginkorrena. Azkenean, herri mugimenduak duena eta erakunde publikoek izan dezaketena batzen baldin badugu, norabide berean gauzak hobeto, eraginkorrago egin daitezkelako, eta hau Xabier Aranbarri kulturazeko kudeatzaileak esan zuen behin elkarrizketa batean, elkarlana dela gurea, eta elkarrekin egon, elkarrekin egin, eta elkarrekin joan dela egiten duguna, eta asko gustatzen zait, azkenean egotea, hitz egitea, eta aurrera joatea ere islatzen duelako, eta hauxe da guk azaltzeko duguna, hasieran esan dudan bezala eredu bat da, egiteko modu bat, 1000 egon daitezke, baina elkarlana eta elkar ulertzea eta egote hori nabarmendu nahi dugu. Eskerrik asko. Aprobetxatuko minutu bateko, minutu batez, 2 minutuko bideo bat daukau, hola pixkete burue freskatzeko. Hori, honen atzean gero daude, esan bezala datu piloak, nola hartzen dira erabakian, nola zenba asamblariari da, kooperatiba zenba tanka ditu, aurre kontu dago, ez dakiz zer, guztu egintzago, gonbidapena zuei ere, nahi duzunean elkartzeko, hori gehiago sakontzeko, edo zen beste gako egon daitezken hitzekitu, bai udalaren aldetik eta bai gero aldetik orduan. Hau zen pixka lagin bat ulertzeko. Ikusten ez diren loturak ez duenak, espero gabean azaldu litezkenak.